lehenengo eta behin Eskoziar herria zoriondu nahiko nuke, bere geroaren jabe direlako, erabakitzeko eskubidea hemen Europako bihotzean gauzatzen ari direlako, eta horrek ikaragarrizko garrantzia du. Eta honek garrantzia handia du baita guretzat, Euskal Herriarentzat. Guk gehiengo oso badugu erabakitzeko eskubidearen alde, baina horri bidea eman behar diegu. Biztan da, Madrilek eta Parisek ukazioan jarraitzen dutela, eta hori da azkenean ezberdintasunik handiena. Beraz, gakoa gurean dago. Guk eman behar diegu bidea erabakitzeko eskubideari, guk artikulatu behar dugu. Eta horretarako gehiengo politikoak eta sozialak osatu behar ditugu, eta hori da Euskal Herria Bilduren konpromisoa.